Erreazio bat doitzeko lehenengo begiratu behar duguna da ia ze ingurunetan gertatzen den erreazio hori. Eta hemen esaten da ingurune azidoan gertatzen dela. Eta horren arabera egingo dugu doiketa. Hurrengo pausoa da erreazioaren disoziazioa idaztea, hau da, era ionikoan. Agertzen diren konposatu guztiak era ionizatuan ipinita. Badakizu, gatzak disoziatzen direla, katioia eta anioia emanez. Beraz daukagu, bisodio eta sulfatoa. Sodio sulfatoa disoziatzen dalako era horretan. Karbonoa, monoatomikoa denez, noski ez da disoziatuko. Karbono dioxidoa, oxido eta anhidridoak ez dira disoziatzen, eta hurrengoan gatza da berriro, sodio sulfuroa, bisodio eta sulfuroa emanda disoziatzen da. Hurrengo pausua da elementu bakoitzari bere oxidazio zenbakia esleitzea. Orduan egingo duguna izango da elementu bakoitzaren gainean bere oxidazio zenbakia adierazi. Sodio katioiaren kasuan, katioi monoatomikoetan kargarekin bat dator oxidazio zenbakia. Plus bat. Sulfato anioian, sufreak plus 6ko balentzia erabiltzen du. Horregatik da sulfato. Eta oxigenoa, kasu guztietan, salbo peroxidoetan, oxigeno elementuan, -bi dauko. Karbonoa, monoatomiko eta kargabakoa denez, 0. Karbono dioxidoan, bere balentziarekin bat dator, eta da 4. Karbonoak 4ko balentzia erabiltzen du. Oxigenoak, lehen esan dugun moduan, kasu honetan bebai, -bi, sodioa, katioi positibo monoatomikoa koinziditzen du kargarekin, eta sulfuroa anioi monoatomikoa da, beraz koinziditzen du kargarekin. Jarrita daude orain oxidazio zenbaki guztiak. Orain egin behar duguna da, begiratu, ia zein dan gertatzen den aldaketa ezkerretik eskuinera begiratuta. Ikusten dugu, sodioa pasatzen dela bat eukitzetik, plus bat eukitzera. Hor ez dago aldaketarik. Beraz, hurrengoa sufrea. Ikusten dugu, sufrea pasatzen dela plus 6tik -bira. Hor bai dago aldaketa, eta aldaketa hori da jaitziera bat. Beraz, erredukzio bat daukagu. Hor izango dugu, erredukzioa gertatzen dela. Oxigenoa, bai eskerreko eta eskuineko oxigenoak, dana dira -bi oxidazio zenbakia dutenak, beraz, ez dago aldaketarik, baina karbonoaren kasuan ikusten dugu berriro aldaketa bat. 0tik plus 4 pasatzen dela. Beraz, hor esango dugu gertatzen dela oxidazio bat. Igoera dagoelako oxidazio zenbakiarena. Orduan bereizten ditugu orain zeintzuk izango diren erreakzio erdiak. Erreakzio erdiak izango dira bata oxidazioarena, eta bestia erredukzioarena. Oxidazioa. Ikusten duzu, oxidazioari dagokion gezia hasten dela karbonoan eta bukatzen dela karbono dioxidoan. Orduan, muturrak ipintzen dituzu, karbono eta karbono dioxidoa. Erdian gezi bat ipiniko dugu. Erredukzioaren muturrak zeintzuk dira? Eskerrekoa sulfatoa, eta eskuinekoa sulfuroa. Eta erdian gezia. Ez ahaztu, hemen
Karga hauek oso garrantzitsu bat dira. Ez badituzu kargak ipintzen ondo, orain ero astu egiten zaizulako, txarto egingo dituzu ondorengo pauso guztiak. Ados? Bueno, hori da oso garrantzitsua. Esan dugu, -2 eta hemen -2. Bueno, orain dator hurrengo pausoa. Esan dugunez, gure protagonistak erreakzio honetan dira karbonoa eta sufrea. Beraiei gertatzen zaielako, bai oxidazio ero erreduzioa. Orduan, lehenengo pausoa da, begiratu, idatzi diren erreakzio erdi bakoitzean, ia ondo doituta dauden. Ezkerreko partian ikusten dugu, daukagula karbono bat, eta eskuineko partian ere karbono bat. Sufreari gauza bera gertatzen zaio. Sufre bakarra eta sufre bakarra. Beraz, ondo doituta daude elementuak eurak. Baina, ez dira ondo doituta egongo, gainontzekoak, oxigenoa eta hidrogenoa. Hori egiten da hurrengo pausoan, ez aldatu ordena. Esan dugu ingurune azidoan gaudela. Ingurune azidoan gaudenian oxigenoa doitzeko egiten dana da. Begiratu nun dagoen faltan oxigenoa. Oxidazio erreakzioan, orain egiten garen oxidazio erreakzio honetan, ikusten dugu faltan dagoela oxigenoa ezkerreko partian. Bueno, orduan hor ipiniko ditugu 2 ur. Eta horrela oxigenoa doituta geratzen dira. Baina, ikusten duzu, horrek eramaten gaitula orain, txarto ikustera hidrogenoak. Ingurune azidoan aurkitzen dalez erreakzioa, hidrogenoak doitzeko 4 protoi ipiniko dituzu. Gauza bera egingo dugu erredukzioan. Erredukzioan ikusten dugu oxigenoa faltatzen direla eskuineko partian. Bertan gehituko ditugu urak. Zenbat oxigeno falta dira? 4. 4 ur ipiniko dugu. Baina horrekin txarto geratzen dana da hidrogenoena. Hori konponduko dugu 8 H+ ipinez. Bueno, segitzen dugu orduan, eta hurrengo pausoa da doitzea karga. Nahi baduzu, orain egin dezakeguna da errepasatu karbonoak ezkerreko partian bat, eskuineko partian bat, 4 hidrogeno hemen, 4 hidrogeno hemen, 2 oxigeno eta 2 oxigeno. Horrekin, lasaiago geratzen gara, momentuz ondo goaz. Baina, bigarren partian egingo dugu gauza bera, daukagu sufre bat hemen eta sufre bat hemen. 4 oxigeno eta 4 oxigeno hemen. 8 H+ eta 8 H+ hemen. Bueno, ondo doituta dagoz, behintzat elementuak. Baina ez dagoena ondo doituta da kargak. Kargak doitzeko egin beharko duguna da, begiratu, atal bakoitzean ze karga dagoen. Ezkerreko atalean 0 karga daukagu. Elementu guztiak eta sustantzi guztiak karga bakoak dira, 0. Baina eskuineko atalian ikusten dugu +4ko karga dagoela, 4 protoi daudelako. Karbono dioxidoak ez du kargarik. Orduan, hau nola konpontzen da? Orekatzeko kargak beti egin karga altuena dagoen tokian, bertan elektroiak gehitu. Zenbat elektroi gehitu behar dituzu +4tik 0ra bajatzeko? 4 elektroi. Hor, ipintzen dituzu 4 elektroi. Orain, egingo duguna da gauza bera erredukzioan. Ze karga dago ezkerreko partian? Ikusten dugu, sulfato bat dagoela, -2ko kargarekin, eta 8 H+, beraz, -2 gehi 8+, +6ko karga. Eta eskuineko partian, urak ez du kargarik, baina sulfuroak bai, -2koa bakarra dagoenez, -2. Nun dago karga altuena? Hementxe, ezkerreko partian. Orduan, zer egin behar dugu? Bertan elektroiak gehitu. Beti imaginatu behar duzu, 6. pisuan aurkitzen bazara, -2 sotora jaisteko, gehitu beharko dituzula,
jaitsi biharko zarila 8 solairu, bai? Beraz, 8 elektroi. Hori da, hor gehitu behar dugun elektroi kopurua. Bueno, honekin, ia bukatu dugu, ia, oraindik ez, eta orain egin behar duguna da. Ikusten duzu, hemen 4 elektroi daudela eta hemen 8. Bueno, erreakzio bi hauek batera gertatzeko, beti jo behar duzu 4 eta 8 arteko MKT-era. MKT zein da? 4 eta 8 artekoa, 8 horregaitik, egingo duguna da, goiko erreakzioa 8 iristeko bider bi egingo dozu. Baina, bekoa ez dozu zerekin biderkatu behar, ero bider batekin bestela. Bueno, orduan, orain egingo duguna da erreakzioak batu. Erreakzioak batzeko, kontuan eduki behar duzu, ezkerreko atalean, zer dagoen? Dago, 2 karbono, bai? Ze goiko erreakzioa birekin biderkatuta dago, beraz, 2 karbono. Eta 4 ur, ze goiko ekuazio osoa birekin biderkatuta agertzen da. Segitzen dugu lehengo atalarekin, ezkerreko atalarekin, baina orain bigarren erreakzioan, erredukzioan. Erredukzioan, ezkerreko partian, ikusten duguna da, sulfato bakarra dagoela. Sulfato bat eta 8 H+. Gogoratu, beko erreakzioa ez dugula ikutu, bardin geratzen dela. Eskuineko partian, daukagu 2 karbono dioxido, goiko erreakzioan, eta 8 H+, beko erreakziotik, sulfuroa eta 4 ur. Zer egin dugu elektroiekin? Elkarrekin ezabatu. 8 elektroi, egon direlako ezkerreko partian, eta 8 ere birekin biderkatu ondoren eskuineko partian. Bueno, orain begiratzen dugu geratu den erreakzio ioniko hau, doituta dago, hau da erreakzio ioniko doitua. Ez da eman diguten erreakzioa, baina berarekin doituko dugu jatorrizko erreakzio hori. Bueno, ikusten duzu, erreakzio honetan, begiratzen baduzu ezkerretik eskumara, gauza batzuk errepikatu egiten direla. Esan dugu 8 elektroiak ipini bez ditugula egingo. Baina, orain ikusten dugu 4 ur ere ezkerreko eta eskuineko partian errepikatzen direla. Eta bai 8 H+ eta 8 H+. Bueno, horrekin, gure erreakzio ioniko doitua geratzen da 2 karbono gehi sulfato, 2 karbono dioxido, gehi sulfuro, eta horra amaitzen da. Bueno, hau da erreakzio ioniko doitua, baina guk doitu nahi duguna da emandako erreakzioa. Emandako erreakzioa barriro idatziko dugu, goiko erreakzioa da, ariketaren hasieran ikusten duguna, eta ipintzen dugu hutsune bat ipiniko dugu formula guztien aurrian. Gero, badezpadan bertan sartu behar dugun zenbakia ere, egiaztatzeko ondo ero ezaigula ezeraztu. Ondo egiten dugula. Orduan hemen esan duten moduan hutsune bat ipiniko dut. Aztu egin zait. Hutsunea eta sodio sulfuro. Bueno, orain ipini behar dut. Begiratu erreakzio ioniko doituak. 2 karbono. Nun daude erreakzio ionikoan karbonoak? Daude hementxe, bai? Eta datoz hemendik. Beraz, 2 karbono ipini behar dugu horre bai. Sulfato bakarra. Nun dator erreakzio ionikoan sulfatoa? Sodio sulfatoaren disoziaziotik. Beraz, sodio sulfatora goaz eta sulfato bakar egoteko hor bat jarri behar dugu.
Eskuineko partera goiaz, eta ikusten dugu, bi karbono dioxido. Nun daude erreakzio ionikoan bi karbono dioxidoak? Hementxe. Orduan, horrek daude etorri dira ere goiko erreakzioko karbono dioxidotik. Horri pintzen dugu bi bat. Eta gero sulfuroa. Sulfuroa, nun dator erreakzio ionikoan hementxe dago, eta etorri da sodio sulfatuaren disoziaziotik. Orduan, sodio sulfatuari zer jarri behar dugu sulfuro bakarra igutzeko? Bat. Konprobaten baduzu, erreakzioa ondo doituta geratzen da.